Bueno, Pablo Rodríguez, gallego da, lehen gurtie zuen tirezetan, igez juvenil mailan Espainiako txapeldun urtean, dauten behudan Europako txapelketa montan baikien laugarren hilau eta munduko kopa baten be podioen, hirugarren. Proiezino asko dakarren txirrindulari da, da espero du bintzete hemendik kalendarizon baten moti da laguntzi ez, bere bidien da beste Jonatan Lastra da, Bilbokue, igez Espainiako txapelketan bigarren hilaben, juvenietan, eta urte zuen 23 maia pasetan dabe bai, eta igez mundialien 16. hilaben, eta oso proiezino nahi konteste txirrindulari bat, eta ia bizen hartien nibil hona moten nahi. Eta aurtengo egurtegeri begiratuta, zentzuk dira itzordu nagusienak, munduko kopak aurrok urtetan baino protagonismo handiago aurkiko dago? Bai, igez ja ize proba bat kendute munduko kopa ize osuen ginen, eta igorren amekagarren nabe, top 10 sartzeko ize justu nire nintzen, da horreta saiatu gulotez, igorren ia top 10 bat inaldan, eta gero beste munduko probetan lehen 15etan zailkatxe ez. Hiru probak horri duz Belgikan, gertu egonaz, eta nik uste dute posible dela eta horreta saiatuko gara. Belgikan joan zen asteburuko probaren ganean, sorte txarra betarteko izan zen duen, hasiera txarra, eta bigarren itzurrian zulatu bat eukizen duen eta azkenean puntuetan ezin zen. Bai, azkenien irtera txarra sorte puntu bari, aurrat nire arazu izan ez. Nire bezan gauzak irteran ondoen eta nahiko atxingatu nintzen. Baina bastante ondo remontoena benez, zulatuena suerte txarra bada eta aposta hori izan apur bat puntuetan sartzi ez. Aukerak egon ziren, baina hurrengo probetarako uste dut egongo dela puntuetan sartzeko. Eta Euskaldun tornea amaitu barri da, denok barruan sartzen bat duzu? Bai, azkenin errepideko denboraldi apur bat preparazio moduan hartze dugu ez. Kilometro egiten joen eta apur bat zigokoseko denboraldi ondo egietako intentzinoaz. Espero baino emaitza hobiek etorri die eta posik ez gauzak ondo egin seinale eta zigokosea topera heldu gaiela ez. Aurten munduko kopaz aparte zer beste helburu dut? Igez eta urte bi Euskadiko txapelketi irabazti lortu naben, aurten be helburu fuerte bada. Eta gero, Espainiako kopa, aurten moten dagoen ez hiru lau proba bakarrik izango die eta apur bat gatzeko izango da, fai horik ez daben handitzen ez daben torneo bada. Eta gero Espainiako txapelketa bai, zeren urte bizetan horregonaz, baina ezin zen dute garaipena lortu eta aurten espero garaipena lortzi.